Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri zuzeneko honetara, bueno, mini zuzeneko honetara. Ez dudalako uste denbora asko naizenik hemen, eta apur bat kanalean bukatu ditugu joko esa parte eta itxofenpez lau heldu arte, den ez da FIFA izango, baina War Thunder ez dut joko gara. Eta niri eski jokoa gustatzen zaizki. Hori da gehien kanalaren partida eginda dagoenez, utziko dugu batera, estatu batuak. M22. Hau desblokeatu izateko lehen da ezi desblokeatu beharko ditugu hemen daude tankea, beraz jarriko dugu hemen 75 sorkuntza gehiagore zera hau eta joango gara bataila. Hiru tanke ditugunez, hiruak suntitzen bagituzte, bukatu. Bueno, saiatuko gara alik eta hobekin jokatzen betiko. Hori da irakurtzen duzu, nola lortu pila bat diru mota hau War Thunderren, esaten dizu, diru asko irabazteko gauza horietariko bat da partidak irabaztea. Claro, partidak irabaztea, oso erreza delako. Ez derreza, batzutan irabazi egiten da, beste batzutan galdu egiten da. Eta badakizuen kanalean irabazitzen galdu, emaitzak ikusteko aukerak dituzu. Mila esker jarraitzaileak zareten guztioi, euskaraz dakizunei ere, zuek gabe hau ez litzatek elako berdin izango. Dominazioa. Hemen behintzat, esperientzia investigatzen zoazen tankea dauka fundamentua, World Warshipean esperientzia librearekin lortu ditzaken zuzen.
artillería, referente de cuadrante.
¿Ves? Ona joango. Etoren itxango dugu ia zen bat. Vale. Izateko berdin zaigu norekin joan. Hegazkinekin oso horitak edo. Badirudi ordu honetan nahiko jende dagoela. Baina, nintxaron batko dugu. Egian hegazkinekin ere investigazio egingo dugunak. Baliteke. Orduan nengo dugu beste gauza. Ongo gara. Estatu Batuekin berriro. Oraindik falta zaizkio. Helburura heltzeko. Argitu dugu, Atailaian nora bidaltzen gaituen kasu honetan. Nire irudia gelditu da blokeauta. Biarekin joango gara. Ikusten duzuenez, aukera handiagorik ere ez daukago. Han tomado una zona. Chicos, vamos ganando. Las fuerzas enemigas han tomado una zona. El enemigo preparó una granada sobre nuestro cuadrante.
han tomado una zona. Las fuerzas aliadas han tomado una zona. Y la victoria será nuestra. Fuerzas aliadas han tomado una zona. La victoria será nuestra. Tú eres esdo. Diruna en coche. Ah, exacto. Hombre, me jarriko dugu gaskinak.
Eta ikusiko duzu ni nola ni hegazkinetan oso baldarra naizela. Bataiak daude hori ez. Hau. Ni hegazkinak oso tier basukoak diren, ez? Bataiak topatzea nahiko zaila da. Uneko 150 diru gehiago. Dirua eta dirua, ez dago txartu diruaren da. Parte hartzagatik ematen duten saria polita da. Eguzkitako batekin. Badirudi hegazkinekin jende asko ez duela jokatzen. Behintzat tier basukoekin. Topatu dugu. Hau miseria. Eta babestu behar dugu zonalde hori. Izatez beren zaigu zinekin joan. Honekin.
la iniciativa.
honekin berdin zait izatez. Muchachos, un esfuerzo más y la victoria será nuestra. Mantengamos la presión. La victoria está cerca.
En Berlín, sí, o sea, paquetazo con...
último esfuerzo. La victoria será nuestra. Austeracos.
Gutxi hori asko da niretzat. Si seguís así, la victoria será nuestra. Falta. Venga, muchachos, un esfuerzo más y la victoria será nuestra. Vale, si os agrada. Irasi dugu. Wow. Bueno, tengo partida Ingalaterrarekin. Egun bat eta piko daukagula. Amerika. Mapa berria da. Edo ez dut oroitzen.
victoria será nuestra. Fuerzas enemigas han tomado una zona. Mantengamos la presión. La victoria está cerca. Necesitamos apoyo de artillería. Principios deno ondo baldin badoa. Dugu ez Matilda hori da. Urrengo bale, ordua. Egun bat. Egun. Ba, beno laguna, hau izan da dena. Espero dut gustoko esan zaizuela eta urrengoan gehiago.